Eskerrik asko, mahaiburu andrea. Zalibarko zabortegia amildu zenetik ia 8 hilabete igaro dira. Ondorioz, bi langile hil ziren bertan, Joaquin Beltran eta Alberto Sololuze. Erorka eta horrek gainera Euskadiko hondamendi ekologiko handienetako bat eragin zuen eta baitare zabortegitik gertu zeuden hiritarren osasuna arriskuan jarri zuen. Zera sanaiko nukenik, gaur. Egokia eta beharrezkoa dala legegintzaldi honetan lehen ingurumen ekimenean Zaldibar gogora ekartzea. Bai, familiei ohorea ekartzeko, hildakoen familiei ohorea ekartzeko eta bai hondakinak kudeatzeko eta industria jarduerak kontrolatzeko politiketan inflexio puntu bat bati ekiteagatik. Saihestu zitekeen gertaera hori berriz gerta ez dadin. Otsailaren 6an Zaldibarren ez zelako istripu naturalik gertatu. El derrumbe de un vertedero no es un suceso inevitable e imprevisible y no lo era desde luego tampoco en el caso del vertedero de Zaldibar. No podemos pasar página de lo que sucedió en Zaldibar y debemos exigir que se conozcan todos los hechos, que se depuren las responsabilidades y que las políticas del control de gobierno vasco sobre las actividades potencialmente contaminantes dé un giro de 180 grados. Euskadin, kasu honetan, Zaldibarko kasuan, justizia egitea eta akatsak ez errepikatzea nahi dugu. Justizia egiteari begiratzen baldin badiogu. Gaur egun, badakigu, zabortegia ustiatzen zuen enpresak, oda Berter Recyclingek, 2018ez geroztik bazekiela, egonkortasun arazoak zeudela, eta ingenieritza enpresa batek segurtasun neurrietan sakontzeko beharraz ohartarizi ziela. Eta enpresa honek hori egin beharrean bizkortu egin zituela hondakinak jasotzeko erritmoa eta zabortegiren edatze lanak ere bizkortu egin zituen, modu irregularrean egin zituen edatze lan batzuk gainera. Badakigu gaur enpresak bazekiela pitzadurak zeudela eta hauek lurren mugimendua eragiten zutela. Eta halere ustiapenaren erritmorekin jarraitu egin zuela. Eta badakigu baita ere uztailaren 21ean Ertzaintzak enpresako 3 direktibo atxilotu zituela eta horren inguruan ikerketa penala hasia dagoela. Hau da, Berter Recyclingen erantzunkizun penalak ikertzen ari dira. Baina erantzunkizun politikoak, orain arte Eusko Jaurlaritzak erantzunkizuna eskatu die, bai, enpresako kudeatzailei, baina esan daiteke saihestu egin nahi duela erantzunkizun propioa zalantzan jartzea ere. Orain arte Eusko Jaurlaritzak saihestu egiten du hauxe zalantzan jartzea, baina egia esan zalantzak badaude. Erorketaren ondorengo kudeaketa zuzena izan zen, inguruko udalerriei airearen kutsadurari buruzko informazio guztia eman zitzaien, enpresa jardueraren ikuskapenak eta kontrolak zuzenak izan ziren, ikuskapenetan irregulartasunak edo zabortegiko segurtasun arazoak hautematean, zergatik ez zuen Eusko Jaurlaritzak kautelazko neurririk hartu eta ez zuen enpresaren jarduera geldiarazi? Jakin badakigu adibidez eta aspalditik ari zela Eusko Jaurlaritza segurtasun arazoei aurre egiteko premiaren berri ematen enpresari, hala nola metano gasa sortzaren ondoriozkoei. Eta badakigu baitare egindako handitze lanak ez zutela Eusko Jaurlaritzaren ingurumen sailaren oniritzia. Hala, zalantzak badaude. El informe de la auditoría encargado de Aredo a la empresa británica Ricardo Energy and Environment parece destinado precisamente a eludir cualquier responsabilidad política, a justificar lo injustificable. Entre otras conclusiones del informe se llega a decir que controlar el vertedero prácticamente era una tarea imposible, que la empresa era la verdadera responsable de cumplir con lo autorizado. Pero si controlar la actividad de un vertedero es imposible, entonces, ¿para qué sirve
la función de control de gobierno contenida en la legislación. ¿Para qué sirve el gobierno vasco en este ámbito? Galdera asko daude oraindik erantzunik gabe, eta itzal asko argitu behar ditugu. Horregatik, irmoki uste dugu benetan legebiltzarreko ikerketa batzorde bat eratu behar dugula. Gertatutakoa argitzeko eta Zaldibarren gertatutakoari buruzko erantzukizunak argitzeko. Batzorde honen beharra beti defendatu izan dugu gure taldean, eta ildo horretan aurkeztuko diren ekimen parlamentarioen alde bozkatuko dugu beti, guk gure kasa aurkezterik ez badugu ere. Nola nahi ere, Zaldibarren inguruan erantzunkizunak argitzeetik haratago joan nahi dugu, eta hauxe da ekimen honen testu ingurua. Gure ustez, premiezkoak diren zenbait aldaketa eman behar dira kasu eremu honetan. Lehenengoa da, ezin dela negoziorik egin gure osasunarekin, ingurumenarekin eta bereziki langileen bizitzekin. Eta edozerren gainetik azkar aberastea bilatzen duten zabortegi pribatuen eredua desagertu egin behar dela. Kudeaketa eredu edo enpresa publiko baten alde egin behar dugula. Horregatik, dauden zabortegi pribatuen kopurua ikusita, uste dugu beharrezkoa da lehenbailehen auditoria bat egitea jakiteko Euskadin dauden bertedurak, zabortegiak nola dauden eta nola aritzen diren jakiteko. Bigarrena, gaur egun Euskal Gobernuak eskintzen digun hondakinen kudeaketa eredua eta lortu beharko genuken ereduarekin alderatzen baldin badugu, horrekin dauka zer ikusia. Gure gobernuak gaur egun egiten duen apustuak errausketari eta hondakinak zabortegietan usteari ematen dio lehentasuna. Eta horrek talka egiten du zuzenean ekonomia zirkularraren eta zero hondakinen aldeko dozenaka egiten diren diskurtso politikorekin. Baitare, klima aldaketaren aurka borrokatzeko estrategian jasotzen dan helburu horrekin. Es indicativo de esta incoherencia que el propio informe Ricardo ni siquiera hace referencia a la Directiva Europea de Residuos, que prioriza la reducción, la reutilización y el reciclaje y que señala como la peor de las opciones la incineración y el vertedero, que son justamente las opciones preferidas de nuestro gobierno. Ezin dugu hondakinen gaineko Europako politika korratzen jarraitu. Hondakinak ez dira erretzen, ez lurperatzen. Hondakinak baliabideak dira eta benetako ekonomia zirkularra sustatu beharra daukagu. Hori dela eta gure taldeak eta transakzional honetan erdibideko honetan jasotzen den bezala, Eusko Jaurlaritzari eskatzen diogu bete ditzala ingurumenari buruzko informazioa libreki eskuratzeari buruzko legeak eta esaten duena eta Zaldibarri buruzko dokumentazio guztia eskuragarri jar dezala. Eta eraberian ere eta zentzunetan egun gondakinen politikei norabide hori emateko ponentzia bat hastea eskatzen dugu. Zaldibarkoa bezalako tragedia gehiago gerta ez daitezen eta hondakinen kudeaketari eta ekonomia zirkularari buruzko euskal legea idazteko oinarri gisa balio dezan. Hirugarren gauza bat guretzat garrantzitsua dana Zaldibarren inguruan gertatukari begiratzen baldin badiogu. Gure ustez ezinbestekoa da eta horrela jasotzen da egin dugun erdibideko testu horretan, gure ustez ezinbestekoa da hirugarren aldaketa nagusi bat hastea. Gobernu honek daukan ikuskapen eta kontrol lanei dagokionez. A diferencia de la exoneración de responsabilidad del gobierno vasco que concluía el informe Ricardo por la dificultad de controlar los vertederos, estamos convencidas de que el problema es creer que estas actividades industriales contaminantes pueden ser controladas con las mismas tácticas de hace 40 años, que están basadas en inspecciones oculares periódicas cada 6 meses o cada año. EAJ denborazko darama industria 4.0 sartzeari buruzko hitzaldiak ematen. Digitalizaziorantz, prozesuen automatizaziorantz, big datarantz eta informazioaren teknologietarantz joateko beharraz. Noizko 4.0 administrazio bat?
zabortegira iristen diren kamioien kopurua, botatzen dituzten tonak eta hondakinen tipologia denbora errealean kontrolatzeko teknologia badaukagu. Zergatik ez da egiten, ezinezkoa da zabortegiak kontrolatzea, benetan, ez dugu horrela uste. Bukatzeko, Zaldibarrek inflexio puntu bat behar dizan. No nos veamos obligados a decir como Mafalda, paren este mundo que me quiero bajar. Eskerrik asko, bukatzen bai, espero dugu etorkizunan gogoan izatea Euskadi gai izan zela hondakinen arloko negozio razaren eta kudeaketa negargarriaren eredua biratzen. Eskerrik asko. Eskerrik asko, Gorrotxategi anderea. Zuzenketarik